Bueno, guno guzti eta ongi torri gure prentza ageraldi honetara, sanpera jogunean gainera. Gaurkoan bi erabakiren berri ematera natorkizue, alde batetik, etorkizuna eraikiz dinamikako iru arlo e, estrategikoari lotutako erreferentzizko zentroak kudatzeko, fundazioak eratzeko erabaki hartu dugu gaurko bilkuran, eta bestetik lurraldean, bizikidetza lantzeko diru laguntza berriak ere onartu ditugu. Adin ziur eta Gipuzkoako aldaketa klimatikoaren fundazioaren zorrera onartu dugu gaurko diputatuen kontseiluan bakoitzaren estatutuekin eta hasierako diru ekarpenarekin batera. Fundazio ardura nagusetako bat izango da etorkizuna eraikiz dinamikako hiru arlo estrategikori lotutako erreferentziazko zentroak kudeatzea. Diseinu fasea, beraz, amaitua ematen dugu. Ekintza fasean sartzen gara, bete-betean, eta mendik aurrera, baliabideak finkatzeko garaia da. Gipuzkoaren erronka ekonomiko eta sozialei elkarlanean eta soluzio berritzaile eta eraldatzaileen bitartez aurre egin al izateko. Hiru arlo estrategikoen kasuan, forma juridiko giza ondo aztertu ondoren, fundaziorena aukeratu dugu. Irabazi asmorik gabeko entitateak direlako eta batipat behar bestelako malgutasuna ezkentzen duelako. Hainbat erakunde, entitate eta partikularrek parte hartu art, ahal dezaten lankidetzan aritzeko, proiektu batean, implikazio ekonomiko eta arabaki maila desberdinetan. Azkenean, gobernantza eredu berri bat ari gara abian jartzen eta horren inguruan sakontzeko ulertzen dugu fundazioak direla ba, tresna edo forma juridiko egokienak. Hiru fundazioetako berezko patronoak ere zehaztu ditugu da, aldundiak ordezkatuko ditu eta baita donostiko udalak ere ziur kasuan. Edo modutan, iru fundazioetan aukera aurrik da geroago ere ba beste eragile, eragile batzuek eta fundatzaileek giza atxikitzeko aukera izan dezaten. Adin fundazioaren egitekoa, bueno, ba, gipuzkoak duen potentzial berritzailea masimizatzea eta zartze osasuntzuaren zerbitzura jartzea sistema sozizanitarioa bikaina bultzatzea eta alor honetako industriaren lehiakortasuna bultzatzea du xere. Erronka horri eman beharreko erantzun koordinatu eta zahartzaroaren eta mendokotasunaren alorrean, pasaian eraikiko den erreferentziazko zentroaren ardura hartuko du fundazioak. Urtabo urte bukaerarako, espero da proiektuaren erredazioa bukatzutate ematean, obren esleipena eta hasiera berriz, 2000 eta emeretzirako maiatzerako daude aurrikusitan, eta dena ondo baldin badi joan, ba, instalazioaren ateak 2000 eta hogeita garren urtean irikitzea espero da. Ziur fundazio hori dagokionez, bere burua izango da, Gipuzkoako lurralde historikoak, fabrikazio aurreatuaren alorrean dituen gaitasunak sendotzea, alde batetik, Eta bestetik, ziber segurtasun industrialean dituanak oiek ere babestea eta indartzea. Izan ere, sektorea ondo astatzen bali bat dugu, eta azkenengo datuen e, arabera, askunde, esponentzial bat e, bizitzen ari da sektoreak, bai negoziaren zenbatekotan eta baita erasoaren ikuspuntutik. Eraso asko ari gertatzen gure artean, eta gure enpresa eunak ere, behin baino gehiakotan esan dugun bezala, e, fundazio honen beharra e, garbia e, du eta e, behar duna da laguntza eta eta babesa. Ziur, zibersegurtasun industrialareko zentroa kudatuko du fundazioak, urrian irikiko ditu ateak, kasu honetan donostian zuatzun. Eta azkenik, Gipuzkoako aldaketa klimatikoaren fundazioak lanean jardungo du, fenomeno honek dakartzan impactuei aurre egiteko. Gaitasun instituzionala, teknikoa eta soziala sortuz, gizarteari eta ekonomi eunari ekarpenak eginez ezagutzaren, balioaren eta aberastasunaren esparruetan. Eta ekonomia berdearen testinguruan gertatzen ari den transizio ekologikoa bizkortuz. Aldaketa klimatikoaren arkoako, Gipuzkoa Klima 2000 estrategia bultzatuko du fundazio berri honek aldaketa klimatikoko zentro berriaren ardurare bere gain hartuko du, eta zubietako ingurumen gunean kokatuko da, behin betiko, baina han dauden obrak bukatu arte, lehenago ere hasiko da lanean fundazioa, eta espero dugu dena ondo joan ezkero, ba, urte bukaeran izango dela. Decía que el Consejo de Gobierno ha aprobado hoy la constitución de las fundaciones Adinberri, ZIUR y Fundación del Cambio Climático De Guipúzcoa junto con sus respectivos estatutos y dotaciones patrimoniales iniciales. Estas serán las fundaciones encargadas de gestionar los centros de referencia ligados a los tres de los principales ámbitos estratégicos de Torquishunar X. Concluida la fase de diseño, nos adentramos ahora en la acción. Y a partir de ahora vamos a comenzar a consolidar los medios y los recursos. Que nos van a permitir abordar los desafíos económicos y sociales de Guipúzcoa de una manera mucho más compartida, con soluciones innovadoras y transformadoras. En los tres casos ha optado por la forma jurídica de la fundación, al tratarse de entidades sin ánimo de lucro y por ser además una fórmula suficientemente flexible que va a permitir la integración y colaboración de las distintas instituciones, entidades y particulares de Guipúzcoa con distinto grado de implicación económica y decisoria. Eh, insisto en que lo decimos en más de una ocasión, apostamos por una gobernanza abierta y colaborativa y entendemos que tenemos que tener los instrumentos jurídicos también de este tipo de fundaciones, de entidades, para que puedan participar de una manera mucho más activa. Eh, no solamente en la toma de decisiones, sino también en la ejecución de muchos de los proyectos y de las acciones a desarrollar. Y se ha designado también a los patronos de las tres fundaciones. Estarán presentes en las tres eh, la Diputación y también el Ayuntamiento de San Sebastián, en el caso de CIUR. En cualquier caso, en todas ellas se mantiene la posibilidad de incorporar posteriormente a más entidades con carácter de fundadoras. La finalidad de Fundación Adinberry, de acuerdo con los señalado de los estatutos, será la de maximizar el potencial de innovación de Guipúzcoa al servicio del envejecimiento saludable, la excelencia del sistema sociosanitario y la competitividad de la industria en este ámbito. La Fundación coordinará la respuesta a este reto y la gestión del centro de referencia en materia de envejecimiento y dependencia que se va a situar en Pasaya. Está previsto que el proyecto esté redactado para finales del presente año, mientras que la adjudicación y comienzo de las obras se prevé para mayo del 2019. Si todo va bien, las instalaciones de Adinberry eh, abriremos sus puertas y estarán, por tanto, operativas todas las instalaciones en el 2022. En cuanto a la Fundación SIUR, su principal cometido será la de reforzar las capacidades del territorio en materia de fabricación avanzada y en particular en materia de ciberseguridad industrial. Esa es la fortaleza y la principal fortaleza de esta fundación, ya que el sector en estos momentos además se encuentra en una fase de crecimiento exponencial, tanto en las cifras de negocio como en los incidentes que se están eh, sucediendo. Y como bien lo hemos comentado en más de una ocasión, es una necesidad de la red de empresas del territorio de Guipúzcoa que solicitan, que pidan que se ponga en marcha cuanto antes esta fundación, este centro CIUR, para hacer frente a los ataques ligados a la seguridad de nuestras empresas. Por tanto, la fundación gestionará el centro de ciberseguridad industrial CIUR, que abrirá sus eh, puertas eh, en octubre en Zuatzu, en Donostia. Y, por último, la Fundación del Cambio Climático, que va a trabajar para generar capacidad institucional, técnica y social para hacer frente a los impactos de este fenómeno, aportando conocimiento, valor y riqueza a la sociedad y al sector empresarial. Eh, queremos convertir eh, esta fundación en un auténtico acelerador, acelerador de la transición ecológica necesaria en el contexto de la economía verde. Va a liderar también la Estrategia Guipuzcoana de, la, de Lucha contra el Cambio Climático, conocido como Guipuzcoa Clima 2050, y para ello se va a hacer cargo de la gestión del nuevo centro de cambio climático que se va a situar en el complejo medioambiental de Zubieta, pero que esta fundación va a echar antes a andar, solamente será a finales de año y en una ubicación que todavía está por determinar. Eta bigarren erabakiari eutxiz, bizikideatza lantzen, foru gobernu kontseilu berean, diputatuok gipuzkako udalei zuzendutako laguntzen urteko deialdia onartu dugu. Bizikideatza lantzen programaren barruan proiektuak egin ditzaten. Guztira berreun eta amar mila euro banatuko dira deialdi honetan. Programa honek aldundiaren helburu bati erantzuten dio, herritarren arteko bizikidetza sendotzea eta herritarren jarrera, balio eta portaera demokratikoetan sakontzea hain zuzen. eta garren urtearen hasieran jarri genuen abian, udalerri bakutzaren lehenraitatea egokitzen den plana da. Azkenean bizikidetza eta gisa, gisa eskubiden politikak sustatzeko diu laguntzak dira guzti hauek. 2008an, Gipuzkoako hogeita iru udalerrik parte hartu zuten bizikidetza lantzen programan, diru laguntza hauen bidez, sensibilade politiko desberdinen arteko elkarrizketa eta herritarren arteko bizikidetza eta aitortza sustatzeko espazioak sortzen dira udalerrietan. Gure gizartearen dagoen anistasuna kontuan izaten da eta epe luzerako begiradarekin egiten da lan bat ipat. Emaitzak oso positiboak izaten ari dira, balantze horrek argi usten du elkarrizketa eta akordioa sustatzea prozesu luze eta saila dela oraindik dikere gure artean. Kasu askotan, blokeoak eta desadoztasunak daude antolatzen diren foroetan, karga emozional eta pertsonalak oraindik dikere handiak e, dira, gai e, guzti haueke lantzerakoan, Baino garrantzitsuena da bidea egitea, udalerri ze udalerri eta zubiak eraikitzea gure etorkizuna, ba giza eskubideen gan, errespetuarekin elkarrizketaren eta memoria inklusiboan oinarritutako lana da helburu e, nagusia, hori da eraiki behar duguna eta iraganeko gertaerak berriro gertatzea saiesteko helburuarekin. Decía que e, igualmente el consejo ha dado luz verde a la convocatoria anual de subvenciones destinadas a los ayuntamientos de Guipúzcoa para la realización de proyectos dentro del programa Bisikideza Lanzen, a la que vamos a destinar 210.000 euros. Este programa responde a uno de los objetivos estratégicos de la Diputación, que es el de consolidar la convivencia ciudadana, profundizar las actitudes, valores y comportamientos democráticos. Se puso en marcha a principios de la legislatura, allá por el 2000. 16, con el fin de promover políticas de paz, de convivencia y de derechos humanos adaptadas a las diferentes realidades de cada uno de los municipios del territorio de Guipúzcoa. En el año 2017, 23 municipios guipúzcanos participaron en el programa Visiquideza Lanzel. Ha sido todo un éxito. Eh, las eh, diferentes encuestas que hemos eh, pasado a los eh, responsables institucionales avalan que el trabajo ha sido realmente muy positivo. Y en concreto, a través de estas subvenciones se han ido creando espacios para promover el diálogo entre las diferentes sensibilidades políticas, la convivencia, el reconocimiento entre las personas del propio municipio, desde el respeto hacia la diversidad de nuestra sociedad y con una visión a largo plazo. Esta es eh, la principal eh, conclusión. Todavía hay mucho que trabajar, todavía hay mucho que construir. Pero, eh, insisto, los resultados han sido realmente muy positivos. Y el balance también deja en evidencia que el fomento del diálogo y del acuerdo es un proceso largo y difícil todavía entre nosotros. En muchos casos, todavía en muchos municipios, existen bloqueos y desacuerdos de calado y que se observan claramente todavía en muchos de los foros que se organizan en cada uno de los municipios de Guipúzcoa. Porque las cuestiones que se abordan tienen una importante carga emocional y personal, y todavía eh, son muchos los nudos que existen entre nosotros para abordar una convivencia y una memoria inclusiva en nuestro territorio. Pero lo importante es hacer camino, municipio a municipio, y tender puentes. Y este es el principal objetivo de estas eh, ayudas a los municipios del territorio de Guipúzcoa para seguir construyendo futuro sobre el respeto a los derechos humanos, el diálogo y apostando por una memoria inclusiva que evita que se repitan hechos del pasado. Tal vez que estando en Gallego diga en Navusi en Gurdwan, no en Gustia, ya te no en Gustia. A en Gallego y para esto. En las juntas generales debaten mañana una propuesta para la Diputación envíe, por así decirlo, una representación oficial este sábado a Irún a recibir el alarde mixto que creo que cumple 20 años. ¿Habrá representación oficial de la Diputación este sábado en Irún para recibir este alarde mixto? Mm. Bueno, la cuestión del alarde desde el principio de esta legislatura está siendo abordada con máxima discreción porque se está haciendo un trabajo discreto, laborioso, con todas las partes implicadas en el alarde, tanto de Irún como de Revía. Y creo que esa tiene que ser y tiene que seguir siendo también a futuro. El papel de la Diputación es el de trabajar de una manera discreta porque no haya sucesos y no haya problemas a futuro en el alarde. Y todavía hoy hay eh, problemas de relación, hay problemas ligados a la convivencia. Nosotros apostamos porque se respeten todas las sensibilidades a la hora de celebrar eh, los alardes y creo que el papel de la Diputación tiene que seguir siendo el de ser un agente que colabore en solucionar los problemas de convivencia que puedan estar todavía presentes en relación al alarde. Por tanto, creo que esa es y no otra el papel que tiene que desempeñar la Diputación. Pues que... Bai, guk e eh, hasieratik esan dugu alardearen eh, inguruan hor eh, arazo bat eh, dagoela, hori benetako berriro esan dugu eta onartu dugu eta Gipuzkoako Foru Aldundiak legaldi hasieratik abian jarri zuen elkarlanerako talde bat. Alardean inguran egon daitezken arazoak oraindik ere konpontzeko. Denon eh, arteko eh, lana burutzeko, sentsibide guztiak ere antzate hartuta ulertzen dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren papela egin barrekoa dela lan diskretoa, lan diskreto hori egitea eta gauzatzea. Eta hori izango da baita hemendik aurrera gure bete behar nagusia alararen inguruan. Egin barreko lanak modu disketuan burutzea, ba etorkizunean arazo e, ezadin izan alardeko jaiak. Bai, kamioi zalek salaketa bat egin dute, alegia zor diruaren bueltan, e, ba, gehi ikeria arazoa dagoela, eta gainera oso gerezpanago, arartekoak ikerketa bat jarriko du bartxan zer, zer duzu esateko horrein inguruen, bi izkuntzatan ez Bai, bueno, lehenik eta ben eta uste oso argia dirazteko, aldundiak ez du inolako informazio daturik eh, iskutatzen. Hori, bai, nabarmendu nahi duan eh, idaia dela, lehenengo momentutik e, erabiltzaileek beren beraien datuak nondik norakoak zenbatekoak dena ikusteko aukera dute inorri itsailo debekatzen m pertsona baten inguruan dauden dauzkagun datu guztiak helarazteko e, edo aurkezteko beraz esan bezala aldundiak inolako daturik iskutatzen hori bai garbi utzi nahi duen ideia dela Arartekoak e, informazioa eskatzen baldin bat digu, ba, dokogun informazio guztia helaraziko diagu. E, oso libre da mm, edozen herritar edo edozen elkarte, epaitegitara joteko, alartekora eguteko, bakoitzak erabakiko du nola egiten duen bere buruaren defentsa. Eta, kasu honetan, alartekok guri, Gipuzkoako Foru Aldundiari informazio eskatzen baldin badugu, guk dokogun informazio guztia pasatuko diogu. Bidegik eta Gipuzkoako Foru Aldundiak garrantasun osoz jokatu dugu ba peaje gai honen inguruan. Oso garbi adirazi dugu gure jarrera zen den. Guk oraindik ere peajaren alde egiten jarraitzen dugu. Eta garrantasun osoz jokatu dugu bai pertsona e, erabiltzailekin, erabiltzaileekin, bai batzar nagusiaekin ere eta maiz, maiztasunez pasatzen E, ditugu ba, eskuartean dugun informazio guztia. Beraz, hori da gorko honetan esateko e, dugun guztia. Ondo dakizuen bezala, elegiteare prestatzen e, ari gara momentu honetan, epaitegietan e, aukesteko, eta guk e, ez bakarrik garantasun osos, eraginkor jokatu nahi e, dugu, eta uste dugu azkenean lortuko dugula ba babes juridiko osoa izatea eta peajeak ba hortan mantentzea. Decía que en primer lugar quisiera dejar bien claro que la diputación no oculta ningún dato ni ningún número a ningún contribuyente o usuario de las carreteras de Gipuzkoa. Tampoco oculta ni informe ni dato a las juntas generales, al ciudadano Ciudadana o a las entidades que así nos lo solicitan. Por tanto, eh, todos los usuarios y usuarias tienen acceso directo a todos los datos eh, detallados, como no podía ser de otra manera. Esta es una institución eficiente y que apuesta por una total transparencia. No se le puede negar ningún dato o informe a ningún ciudadano que lo solicite cumpliendo las. Eh, órdenes forales o la propia normativa. Si el ARTECO o cualquier otra institución nos solicita información, pondremos a su entera disposición toda la documentación que se le solicite, como no podía ser de otra manera. Porque estamos seguros que estamos actuando en base a la ley, en base, por tanto, eh, a eh, normas normas forales, eh, en este caso, que respaldan la acción de este Gobierno. Videgui y la Diputación Foral de Guipúzcoa han sido totalmente transparentes en todo este proceso de la instalación de los peajes, tanto con las personas eh, usuarias como con las Juntas Generales. Y también tengo que recalcar que la información que teníamos eh, en todo momento ha sido enviada a las Juntas Generales de manera periódica. Por tanto, Nada que ocultar, mantenemos nuestra defensa de los peajes y entendiendo que cualquier institución, agente, pueda hacer defensa de sus intereses acudiendo a los tribunales ordinarios o, en este caso, al Arártico, entendemos que es el camino equivocado. Es un camino equivocado. No todo vale en la defensa de los intereses. Y creo que, en este caso, nada de lo que están diciendo sobre el funcionamiento del sistema, ocultamiento de información, sea verdad. Nada de todo eso es verdad. La Diputación actúa con transparencia, va a seguir defendiendo el peaje y tiene y va a seguir buscando, desde luego, total transparencia y también, por supuesto, cobertura legal. Bai, beste bilere kirolaren eremuan euskararekin egon den arazoaren inguruan ze zer esateko edo berez donostiako udala guzti duela hor eskumena edo babesten zuela e, hori, baina, bueno, besatze dut aldundi bezala zerbait esateko izango duzuela. Bueno, bak eta ala diote gainera herritarrek, eh, erritarrek eh, gipuzkoaren Gipuzkoarron arteko artean euskararen erabileraren eh, inguruan guk e, eh, apostu berezi bat egiten dugula legaldi honetan. E, ezin dugu bakarrik esan, e, batzutak gertatzen den bezala, Euskaren alde egiten dugula. Guk Euskaren alde egite horren e, lanak e, burutzerakoan, euskararen erabilerari e, ematen digu garrantzi berezia, eta hortarako jartzen ditugu baliabide guztiak eta plan e, guztiak. Guk horri heltzen digu esparru guztietan, baita nola ez, kirol mailan. Eta bat ipat, gazten e, e, sektore hori nahi dugu bereziki landu. Ikusten dugulako, amala urtetik aurrera, ba, kasu honetan eta bat donosti inguruan, ererara jotzen dutela. Beraz, hori guztiare saiesteko, guk bereziki lan egiten dugu, esparru guztietan, erabilaren inguruan eta bat ipat, gazten e, inguruan. Hortik aurrera, bueno, ba, udal bakutzak ikusi barko du hori guztia nola garatzen duen, nola lantzen duen, ezta? Baina Gipuzkoako foru adundiak oso garbi dugu Euskararen alde egin barra daukagula, eta eta batipat erabiltzaileen arteko Euskararen presentzia areagotu egin barra Bueno, En relación a la defensa del, del Euskera, eh, desde luego la Diputación Foral de Ipuzkoa lo tiene muy claro. A lo largo de esta legislatura, lo hemos dicho en más de una ocasión, nosotros queremos potenciar el uso del euskera en todos los sectores, en la industria y especialmente en el ámbito del deporte, de la cultura y del ocio. Y esa es nuestra principal apuesta, apostar por el uso del euskera en todos los ámbitos de nuestra vida diaria. Y en ese sentido, nosotros vamos a seguir eh, trabajando por potenciar ese uso con las diferentes administraciones y con los diferentes agentes del territorio. Y será, en cada uno de los casos, cada ayuntamiento quien decida cómo lo gestiona esto de una manera u otra. ¿Vale?